1987an irabazi zuen Juan Antonio Larrañagak Espainiako Kopa Atletico Madrilen aurka, Realeko jokalaria zela. Hamarkada bat beranduago jaio zen Maddi Torre, Realeko erdiko atzelaria. 32 urte pasa dira, baina Torrek Larrañagak bizitakoa ezagutzeko aukera izango du aurki. Larunbatean lehiatuko baita Espainiako Kopako finalean Atletico Madrilen aurka ere. Olako momentu bat bizitzea oso garrantzitsua izaten da, ez? Eta lasaitasun puntu hori ukitzea, eta batz ere gozatzea momentuarekin. Lortu behar dena da pixka bat hori, ez? Gozatzea momentuarekin, ez da erresa. Tensio handia dago, presio handia dago, gainera dena partidu batera izaten da, eta irabastean nahi duzu gainera, eta baina alegin duela ez du gozatzen. Zu zeu izaten, batez ere, bestela galduta zen. Ondo gaude, sasoitxu gaude, gogoekin gaude, ilusioz, eta nik uste ilusia da behar dugun gauzarik garrantzitsuena, ez? Azkenean oso jende gaztea gera, ligako gazteenak, eta baberak esan bezala hartuko dugu gomendioa eta aterako gera gozatzera. Giroa beti giro hona goten da, ez? Final bai jokatu behar duzu eta burua irabazte izaten da beti, eta zerbait daukazu gertu. Gertu, garai hartan, bueno, guk aurreti liga irabazita genituen, eta, bueno, piskat esperientzio hori bagen nuen, ez? Baina, irutze zait, gertu dagoen gauza bat lortzeak, horrete tensio puntu bat eta presio puntu bat inbitzen dizu, ez? Eta alegin du behar zu hori ahazten. Baina, bueno, nik uste den jendeak bakoitzak da bezalakoa da, eta bizitzen du alde batera eta bestera, alegindu behar da lasai goten, lan hona egiten batez ere. Txikitatik Real zelea izan da, beti daukazu buruan Realak lortu dituen lorpen garrantzitsu horiek, ez? Irudiak egia esan ez ditu dala asko ikusian teknologia ez dakit nola zeun, baina irudi askorik ez ditut ikusi, baina imaginatzen dut nola izan zen dena, bi liga jarraian irabazteak eta 5 urte beranduago kopa bat lortzeak, dakarren poza, kristona izan beharko du. Partiduak gogoratu baino gehiago, irabazik nola gogoratzen ez, eta sekulako beroa egiten zula gogoratzen ez, ekain erdian zen eta beroa hundia pasatu genuen. Egia da, aurreko egunak eta denak, kutas baino gehiago itxietu zen beste taldetaz, ez? Favoritoz beti Atletico Madrid izan zen, gainera presidente aldaketa zegoen, jokalari berria zetozten, eta beraientzako aukera bat zen garaipen batekin bukatu denboraldia, eta urrengo urterako proiektu berri baten zai egon, eta gaina ondo bukatuta, ez? Eta gu apal-apal, gu geure lan egin genuen, lasai, partidu hon bat egin genuen, egia da partidu bat egin genuela, eta penaltitan bukatu genuen, baina penaltitan bukatzea guretzako ez dut izango irabazita zehola esango genuen, baina atasaino hona genuen, eta nik usten dut horrekin segurtasuna handia eman zigula, eta denok bota genuen denok lasai hon ginela, ez? Botatzeko garaia jakinda, atasaina bat emak aldituko zuela. Horritu ipintze horrek, nik usten dut ondik eta presio gehiago ipintzen dituela. Guk bi final segidan jokatu ditugu. Atletico Madrilekoa favorito izan gabe irabazi genuen, eta Barcelonakoa favoritoa ginen, pentsatu, Barcelona finalean dago favoritoa ginen, zergatik moraldi oso hona egin genuen, eta ondo iristen ginen, eta galdu egin genuen. Eta egia zen ez genuen final hona egin, beste gauza batu gertatu ziren baita ere, baina favorito izate horrek ez duela ziurtatzen irabaziko zen. Nahiago dut, beraiek izan daitezen favorito, logikoa da, beraiek dira ligako txapeldunak, eta bueno, beraiek daukate presio hori, guk ordea erantzukizuna, ez? Klubak esaten digu irabazi behar degula, disfrutatu behar degula, baina hori, batez ere irabazi behar degula. Beraz, horrek presioa sartzen digu gure gan, ez? Gauzarik garrantzitsuna hori da, ez? Etxeko jendearekin iristen zehala leku batera, final batera, alde hortatik badauka, favorito ez dira eta gure ez ginen, alde hortatik badauka, eta dena horrela jote balin bada, garaipenerako bidean dihoazte ez, baina irutze zait badaukala, puntotxo batzuk badituela gurekin bat egiten dutena, ez garai hartakoarekin. Etxekoan nahi du gainera, Realarekin, ni Real zalea nahiz, Realekoa nahiz, eta Realarekin zerbait irabaztea, hori sekulakoa da, oso gutxitan gertatzen den gauza da.
eta itxekoak hori badaki zer da. Guk hori sentitzen genuen, guk Real Madridin jokatzea badaki, guzen bate, ba, bueno, erresa da lan liak eta irabaztea. Realean ez da erresa lia bat irabaztea, o final batera iristeago egin duten bezala oain, ez? Eta finala irabaztea sekulako izango ditzak, eta uf, hori txekoa sentitzen du. Txekoa izan da, realzalea izan da, final bat jokatzeko aukera izatea, kristona da, gainera ikusita asko gerala Gipuzkoarrak, asko gerala realzaleak txikitatik, eta ba hori, ba, kristona izango da, gozatzeko aukera eukiko dugu, eta ba bueno, ikusita gauza asko ditugula komunean, ea emaitza ere berdina dan eta penaltitan irabazten dugun. Jendeak esan dit, Maili, guk urtero egiten dugu bidaia Realaren partido bat ikusteko, ez? Askotan mutilena, ba urten izango da zuekin, neskekin, joango gera Granadara, eta animatuko dugu. Babesa kristona da, kaletik gelditzen gaituzte argazkiak ateratzeko, Granadara, Granadako partidoan suertea ba, opatzeko, ez? Eta guk babes hori, ba, badaukagu barruan eta garaipenarekin bueltatu behar diegu ba, eskerrak emanez. Betisen aurka ikusi nituen oso sendo. Betiseke jokalari hona zozkan, zelai erdian da baloia oso ondora biltzen zunak, baina ez zuten aukerarik sortu. Eta horrek esan du, taldea sendo dagoela, sendotasun handia erakutsi zuen. Eta horti joa. Nik gustatzen den partida ere horti joan behar dela. Sendotasun hori erakutsi eta koian badaukate mine egiteko gai den jokalaria eta erikusten dut hori dena aprobetsatu behar dela, beraiek ere badakite hori. Oso oso onak dira horregaitik agian geldituko dira ligako txapeldun, eta baino ezagutzen ditugu, ja Jeni oso ezaguna da, ja badakigu nola jokatzen dugun, Luzmila ez da hain ezaguna, baino badakigu abiadura dela bere arma. Eta ba hori, zaila izango da, baina eske guk ere ditugu aurrean abiadura handiko jokalariak eta bueno, sendotasuna, Juananek esandakoa, sendotasuna da garrantzitsuena, defentsan ondo egotea eta nire aitak eta nire amak beti esaten diate, Maili, finalak desberdinak dira, finalak konpetitu egin behar dira eta finalak irabazi egin behar dira, desberdinak diralako, ez du importa nor dagoen aurrean, ez du importa nola joaten den partidoa, desberdinak dira eta hori nabaritzen da giroan, nabaritzen da jokalarietan eta beraiek ere irabazi nahi dute eta urduri aterako dira. Badakigu profesional maila izten denean ematen du futbola aldatu egin dela, espektakuloa bihurtu dela eta benetan autentikoa orain emakumezko futbol hori dela, ez? Garai bateko ematen du garai bateko hori delako, ez? Futbola da. Nik uste dut barruan dagoena dena dela polita. Ni futbol salea naiz, futbol jokalaria izan naiz eta futbola jarraitzen dut eta nik uste futbola bezalako kirolik ez dagoela niretzako. Eta hor barruan dagoena hori da. Hortik kanpoa dagoena, ia beste gauza batzu dira. Ez dakit gure autentikoagoa den edo ez, ni oso gustora nago naizena izanik, ez dut inola ere aldatu nahi. Babes handia daukat nire gurasoekin eta ingurukoekin eta ez daukat egia esan enbidiarikan. Autentikoa dagoa dan edo ez dakit nola dan beraien bizia, bakarrik dakit nola dan nirea eta asko gustatzen zait, hobea izan liteke, ez dakit.